herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handiegin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako herri eskola. Eskerrik asko. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako herri eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke euskara litzean, bere garaia niño siniztu ezean, asko pentsatu arren ezin zitekela, Zumaian badakigu euskara garela. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa.
FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra de Jiménez se rían, estamos contentos, sobre quién y costero, cero vas a enfermar. ¡Ay, Matilda! De oro se retira, bonita en mi altera, en el día de Barroa, arquito no buena. ¡Ay, Matilda! ¡Ay, Matilda! Inauteriak jada dute bukaera, jendeak ospatzeko izan du aukera, mozorroen atzean ederra tankera, ondo pasatu dugu guztiak batera, gaurkoan gu gaudela munduai begira, gidoiarekin hasi ta gero urrutira, elkarrekin batera unibertsoai bira. Izarra gure ondoan, izugarriak dira. Bate jakin, zerekin, presio guztionekin, probatu desekin, benaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin, adoretan ta batekin. Ongi etorri antzerkira, plastiko zokira, bakarrik zaude, zirkoren erdian. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zaude, zu izan ezik danan eta dago prest. Esku ez dauden ametsak, benetakoak ez diren referenteak, gaizki sentitzen. Kaixo, egunon, ongi etorriak guztiok Iskira Miskira irrati saiora. Gaurkoan LH5B gelako ikasleak izango gara saio aurrera eramateko ardura onak. Irratsaio honetan Nora Alkorta, Ian Ayer, Konstantin Fomichov, Jakes Gurrutxaga, Ibon Lopetegi, Udane Martija, Oyer Martin, Alex Martínez, Olaia Telleria, Mia Torres eta ni neu odei arituko gara. Lehendabizi eguraldiaren berri emango dizuegu. Ondoren, hemerotekan begiratu ondoren, orain dela urte batzuk aste honetan bizi izandako hainbat gertakarien berri emango dizuegu. Jarraian, gaurko egunari buruz ere zerbait kontatzeko tarte hartuko dugu. Bestalde, lantzen ari garen gaiarekiko, hau da, unibertsoaren inguruko bitxikeriak eta txisteak kontatuko dizkizuegu. Horrekin batera, zientzialari ospatsu baten bisita jasotzeko eta berarekin solasaldia izatzeko aukera izango dugu. Segidan, horoskopo eroaren berri emango dizuegu. Saioen aurrera ginez,
Aste honetan urteak betatzen dituzten ikasleen izenak ere plazaratuko ditugu. Eta bukatzeko lehiaketa, denon gustukoa den unea. Guzti hau musikalai ez lagunduta egongo da. Beraz, eman diezaiogun hasiera gure gaurko saioari. 3, 2, 1, aurrera! Ikusi dut lurra zatitzen, lagunak partitzen, sendiak amiltzen, herritasumea isiltzen, eta betiko bilutza biltzen, lekuko naiz, nintzen, bihar pagolan gaur miarritzen, bizigabea eraikitzen, eta barneko bizia hiltzen, nahi nuke tokiko monetan paga gure laborantza eta bere ganbara, ustelak epaitu herrika balkadan emana ez den hartu behar ez da bat, itxasoan, bidasoan, urtanta bat baino ez gara, karrika naturalki bizi ez bada ikastolak ez du salbatu koskara, gure kostan, zenbat koska, gazte kospa, badatoz irautea ez zaigu gutxi kosta, harimakozka egiteko diosta, ez dugu errezeta gure errezeta batea txezeta, nahiago bigeta bebeka erreta itxaso izan da dinkikien erreka, bukatu da, ez du gala, inork errez ez duala, hain bilakatu da naturala, asimilazio kulturala, postalen lilura, laburu ikurriña. Kaixo Nora, gaurko egunez zer nolako guraldia izango dugu? Egun ondenoi, asteartean giro goibelarekin eta euritxoarekin hasiko dugu eguna, baina orduak aurrera joan ahala euria egiteari utziko dio, eta egunaren azken orduetan ostarteak zabalduko dira, mendebaldeko haizea sartuko da, 3-9 metro segunduko abiadurarekin. Temperaturan aldaketa gutxi izango ditugu, maksimoak 15 gradu ingurukoak izango direlarik. Sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki zeru beltzea sufestan sumendiri lurrale ertzen eta airean dantzari. Albistegiaren txanda iritsi da, horretarako udaneetan ora hurbildu zaizkigu. Eskuatan dituzun albisteak ez dira oso berriak, ez da? Ez, arrazoi duzu, egunero izaten direnez gertakari berriak, orain urte batzuk gertatutakoak ahaztu egiten zaizkigu. Hori dela eta hemerotekan begira aritu gara, eta urte sasoi honetan jasotako gertakari hauek gogora ekartzea interesgarria iruditu zaigu. 1985ko otsailaren 19an Oizmendian Boeing hegazkin batek komunikabidetako antena baten aurka talka egin zuen, eta istripu horretan 158 pertsona hil ziren. 2007ko otsailaren 20an Justizia Sozialaren eguna izendatu zuten. Oso interesgarria bai, baina seguro zuk ez dakizula 1977ko otsailaren 17an Michael Jordan jaio zela. Bai, banekien, eta bukatzeko entzunleok baltzen ikiten 2003ko otsailaren 20an Espainiako Auzitegi Nazionalak Euskaldunon egunkaria ixteko agindu eman zuela etaren zati zela argudiatuz? Arrazoi duzue, oso ondo datorkigu batzuetan denboran atzera egitea eta gertatutako hainbat gertakari gogora ekartzea. Eskerrik asko bikote! Jarraian, iautegi amaiera ematen dion egunari iauteri asteartari eskainiko diogu txoko txiki bat, eta horretarako hemen ditugu jakes eta ian. Herri askotan ospatzen da inauteri asteartea, eta bakoitzak bere modu berezia du horretarako.
Gaurkoan, tradizio handiko eta oso ezagunak diren ospakizunak aipatuko ditugu. Hasteko, Nafarroako hainbat herrietako ospakizunei erreparatuko diegu. Lantzen zaldikoa eta ziripot gabe mielontxin erraldoia plazara eramaten dute eta epaitu egiten dute. Ondoren eskopeta batekin bi tiro ziltzen dute. Hil ondoren mielontxin erre egiten dute eta txatxoek zortzikoa dantzatzen dute zuaren inguruan. Arizkunen, hartzarin irtera ospatzen da eta jaiari bukaera emateko arbasuen sagar dantza egiten dute. Lesakan fraindarrak herrian zehar ibiltzen dira arrautzak eskatzen erritual berezi batean. Gipuzkoari begira jarriz gero, beste hauek aipat ditzakegu. Eskoriatzan kukumarruak maskarada bitura ateratzen dira. Basagizun hauek herritarrak zirikatzen eta beldurtzen ibiltzen dira. Eta errenterian, sardinaren ehorsketa herrikoia ospatzen da. Bizkaian berriz Lekeition estediantinak kaleak musikaz eta kantuz alaitzen ditu. Bilbon, azken urteetan, ezaugarri berezi moduan, farolin eta zaranbolaz izendatzen dituzte, hiriko pertsona ezagunen artean. Eta epaiketa egiten diete eta gero jaiak amaitzeko sardina erretzen dute. Eta nola ez, Araban ere bada zer ospatu iauteri aste artean, eta honen lekuko Laudio. Leseagako zorginaren fanpeina ibiltzen dute herrian zehar, eta amaieran zuetan erretzen dute. Nabari da bai Euskal Herrian festazale garela, beraz, eutxi herriko iturei eta gozatu! Egunak ezagutu ditugu biogo batera, emaidazu ordeta duzun eskua, jada ostole horrak erori dira. Emaidazu ordeta duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoa. Konkistatuko ditugu bihontzak batera, arroza batekin, tasendatuko ditugu zauriak gauean gure beharrezkoa da, behin betiko garbitzeko zauriak. Une batzutan harima ustu behar da, eraikitzeko bizitza berriak. Da uraina da gure aukera onena, atera bitxupito zaltxatu airera. Da uraina da gure aukera onena, dantzatu dezagun gau osoa batera. Emaidazu gordeta duzun eskua, jada ostole horrak erori dira. Emaidazu ordeta duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoa. Konkistatuko ditugu bihontzak batera, arroza batekin, tasendatuko ditugu zauriak gauean gurekan. Segidan, unibertsoaren inguruko bitxikeria ezagutzeko bete izango dugu Konstantin, Mieren eta Noraren eskutik. Aurrera irukote! Balzenekiten orain dela 13.000 milioi urte gertatu zela Big Bang izeneko leherketa eta leherketa horren ondorio sortu zela unibertsoa? Balzenekiten ez nebida galaxiako izarko purua 100.000 milioi eta 400.000 milioi tartekoa dela? Balzenekiten gure galaxiak 10.000 milioi urte dituela? Balzenekiten Clayton Bauhek 1930ko otsailaren 18an Pluto nanoplaneta aurkitu zuela? Balzenekiten eguzki sistemako mendirik altuna ez dela Everest eta Marten dagoen sumendi bat dela gutxi gorabehera 24.000 metro dituena, hau da Everest 3 aldiz? Balzenekiten eguzkitik gertuen dagoen planeta Merkurio dela eta hala ere ez dela planetarik berroena? Balzenekiten 3 izar mota daudela, nanotxuria, hori erraldoia eta gorri erraldoia? Balzenekiten izarrak itzale ondoren zulo beltzak bihurtzen direla eta gutxi gora bera gure galaxian 100.000 milioi zulo beltz daudela. Zinela da lazartan bizer bezata biliztu. Oiukatu iso sentitu herriak behar gaitu. Gastatu askatu eta esan atera gaitezen egan. Orain zer ausartuko gara uda hontan, eguzki batekin esan nizun. Ez zinela da mutuko.
Aizue, eta ezagutzen aldituzue unibertsoari buruzko txisteak? Ziur gure entzuleak parre pixka bat egiteko irrikaz daudela. Ekin Oier eta Aleix. Zer esan zion Marte planetak Saturnori? Aizu, dei ezazu bitxidendari, eraztuna galdu duzu eta hihihiha. Zer da astronauta batek bere ordenagailuan gehien sakatzen duen tekla? Espazio barra. Ume batek galdetzen dio amari. Zertan dute antza estraduktar batek eta astebukaera? Biak egandoa zela, hihihiha. Zer jaten dute marzianoek? Platere galaria. Sartuko gara uda hontan, eguzki batekin esan dizu. Ez zinela da mutuko. Gure erreportariak diren udanek nahiak norak eta jakesek zientzialari ospetsu batekin elkartzeko eta eskuartean duten proiektuari buruz hitz egiteko aukera izango dute. Entzun dezagun beraien arteko elkarrizketa. Ziur oso interesgarria izango dela eta dela. Gaurko Dima Pietro errusiar zientzialari taldeko partaida daukagu gurekin. Kaixo, Dima. Kaixo. Jakin dugu esperimentu interesgarri bat daukazuela eskuartean. Bai, horre da, urrengo astean emango diogu hasierra. Eta zertan datze esperimentuak? Ilargirra izaki bizidunak erramaten saiatuko garra. Badakigu ez dela erraza izango, baina saiakerra egitea ezinbestekoa iruditzen zaigu. Eta zein izaki bizidun mota izango da saiakera honetan bidaliko duzuena? Hasteko landarre batekin frogatzea erabaki dugu. Kaktus batekin hain zuzen erre. Baldintza gogorretan bizitzerra ohituta baitago. Eta zein espaziontzi erabiliko duzu bidaia honetan? Asko pentsatu ondoren LR-6-7 espaziontzia erabiltzea pentsatu dugu. Bidaia horren emaitza ezagutzeko irrikaz geratzen gara, sorte ona pa dizuegu. Eskerrik asko. Miaren eta Oierren eskutik horoskopo eroa. Ea zer dioten izarrek. Capricornio, gaur zure maitasuna aitortuko duzu eta gustuko duzun horrek ezetz esango dizu. Akuario, hemendik 2 egunetara animali bihurtuko zara. Aries, bihar txorizo bat eroriko zaizu buru gainera. Tauro, 50 euroko biletea topatuko duzu eta hartzeko makurtzerakoan prakak utziko zaizkizu.
Piztiz, irakaslari pelota egingo diozu eta bikain aterako dizu. Geminis, gaur gauean olentzero etorriko da eta opariak ekarriko dizkizu gabonak izan arren. Libra, hemendik aste batera zure gurasoek parakaidismo egitere eramango zaituzte. Virgo, bihar gustuko duzun horrek muxu bat emango dizu. Eskorpio, zure aitari loteria tokatuko zaio eta zure gustoko jolasa erosiko dizu. Sagitario, hemendik bi egunetara lagun bat egingo duzu eta berarekin bidai bat egitera joango zara. Leo, hila apaindegira joaten zarenean buruzo lutziko zaituzte. Kanzer, zure urtetan gurasoek festa bat antolatuko dute. Espero dugu guztiok behar bezala ospatzeko aukera izatea. Azken aldian, pobre xamar gabiltza urtebetetzei dagokionean. Bai, arrazoi duzu, baina hala ere eskaineko diogu tartetxo bat aste honetan urteak betetzen dituen hirukoteari, ezta? Noski baietz, merezi dute eta. Otsailaren 18an LH Lauako Urritz Loiolak 10 urte beteko ditu. Otsailaren 20an LH6ako Elene Hidalgok 12 urte beteko ditu. Eta otsailaren 22an LH6eko tutorea den Eneritz Iribarrek urteak beteko ditu. Ondo pasatu zuen eguna eta zorionak guztioi. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Zoriona, zure urte betetzean zoriona. Da urte askotarako zoriona. Belarritik iratzean zoriona. Da musu bat zuretzako. Zoriona, belarritik iratzean zorionak da musu bat zuretzako. Iritsi da denok itxaroten genuen momentua. Lehiaketa! Lehenik eta behin, lehengo azteko irabazleen izenak izango ditugu. 3 eta 4 mailakoentzat ikasle artean, LH Laubeko Hugo Sánchez izan da saritua. Eta 5. eta 6. mailako ikasleen artean berriz, LH bosteko Malen Martínez. Zorionak bioi gogoratu opari bila LH3 gelatik pasa behar duzuela. Eta orain, aste honetako galderak. Lehengoa, 3 eta 4 mailakoentzat galdera. Zein egun ospatzen da gaur? Berriz errepikatuko dut. Zein egun ospatzen da gaur? Eta bigarrena, 5 eta 6 mailakoentzat. Zein planetetan dago eguzki sistemarik mendirik altuena? Berriz errepikatuko dut. Zein planetetan dago eguzki sistemako mendirik altuena? Erantzunak txukun idatzi eta LH5B gelara elkaritzazue. Sorte on guztioi! Iritsi da agurtzeko unea. Espero dugu denok gustora egon izana eta gogoratu datorren astean LH5Akoen saioa izango dugu entzungai FM 107.9 sintonian edota Zumaiako Herrieskolako web horrian. Ondo izan, adio! Zaude, laster hasiko da iskira-miskira irrati saioa. FM
106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. Ikusi dut lurra zatitzen, lagunak partitzen, sendiak amiltzen, herritasumea isiltzen, eta betiko bilutza biltzen, lekuko naiz, nintzen, bihar pagolan gaur miarritzen, bizigabea eraikitzen, eta barneko bizia hiltzen, nahi nuke tokiko monetan paga gure laborantza eta bere ganbara, ustelak ebaitu herrika balkadan emana ez dena hartu behar ez da bat, itxasoan, bidasoan, urtanta bat baino ez gara, karrika naturalki bizi ez bada ikastolak ez du salbatu koskara, gure kostan, zenbat koska, gazte kospa, badatoz irautea ez zaigu gutxi kosta, harimakozka egiteko diosta, ez dugu errezeta gure errezeta batea txezeta, nahiago bigeta bebeka erreta, itxaso izan dadin txikien erreka, bukatu da, ez du gala, inork errez, ez duala, hain bilakatu da naturala, asimilazio kulturala, postalen lilura, laburu ikurriña dena itxura saltzeko erabiltzen dute kultura garesti ordaintzen bukatu dugu ba, urraturik, ukaturik, enel urrat maite, ebatxirik, ebakirik, enel urrat maite, baiturik, zatiturik, enel urrat maite, animalia naizeta, enel urrat maite, urraturik.